Alderdi Popularragaz momentu honetan ez dago erosotasunik, ez dago Madrilen eta ez dago hemen. Eta azkenengo urteetan, nik uste dut harremana asko txitu zala, gogortu bebai, euren adierazpenak atzo bertan Iturgaitzenak esate baterako bide horretitatik doaz, beraz, samurtasunera heltzeko asko falta da. Eta beste alde batetik momentu honetan Madrilen PP ez dut ikusten ez eta gobernu partidu bat izan, eta eurek badira, nik ez dut ikusten alternatiba moduan agertzen danik, eta ez dakit alternatiba izateko eser eskintzeko daukan momentu honetan oraingo PP honek ere, ez? Beraz, nik uste dut behar bada apurtuta egozan zubiak barriro ere horreri eustea eta horrek konpontzea ez dago txarto, baina akordioak zertan, zeren inguruan, aipatu dosuzan bi horrek, epailenak eta Televisión Españolarenak, alderdi sozialistagaz ere hitz egin diranak dira, eta gainea guk oso murreztuta daukagu hor parte hartzeko aukerea, Consejo General del Poder Judicial deitzen den horretan, esate baterako, badagoan zerrenda batetik, eta atzerapena inizan da luzea azkenengo lagurtetakoa, ondala lagurtea aurkezutako zerrenda batetik baten-baten di enberriako laguntza edo geure botua. Horrek ez dago esan nahi, guk proposatutako epaile bat danik ez da gitziago ere, eta Radio Televisión Españolan azken baten hor gure botoa baino gehiago, nik uste dut beste aniztasun bat bilatzen egon dirala, gero zuzendaritza nagusia aukeratzerakoan kongresuan, eta hau praktika parlamentario hutsa da, eta reglamentuako lan eskatzen dabalako, parkatu reglamentuak, Radio Televisión Españolako legeako lan eskatzen dabalako, gero bost alderdiren parte hartzea behar dozu, eta beraz, hor atzegina da Euskal Alderdi Jeltzalea aukitea. Beraz, alderdiek behar daben, edo gobernuek behar daben gizienezko estabilidaderako alderdien arteko hartu emanak eta akordioak dira. Nik uste dut alderdi moduan guri ondo jatorkula betik eta beharrezkoa dugu oso alderdi txikia garalako, Espainian referenti izan daiteke zen alderdi politikoekaz ere harreman, behintzat, harreman bide bat eukitea, eta azkenen urteetan PP-gaz oso gatza izan da.